Nik badakizue, beti hemen gonbidatu deitu egiten didala, eta ber pixkat zer gustatzen zaien, da nik esan, Miguel, hemen txerrendala itxake eta kirolariak hartzitu denean, denak arraza eta pasta besterik ez, da esan nion pixkat, izan genula hemen Markel Irizar, da Markelekin egin genuen, pixkat, temporaz kanpo egiten genuen menua, ez? Eta beraz, ni sasoi holan ja kanpo nagoenean pizza gustatzen zaio, lasterketa ondoren pizza bajatia, pizza ingo du. Baina pizza hemen behin baino gehiago da nindu, eta ingo duna modu ezberdin batean. Sartagian egindako pizza bat ingo du. Orduan, oin, giroa, jarritzen egin zai giro? Bai. Horia, giroa bada... Karrera oso politxa. Oso politxa. Gero iruretatik nik uste lehenengoa da, eta orduan jentiak... Jentia gotxo hartzen da. Bai. Nire agian, eta, turra da, baina giroa igual gehien gustatzen zainenetako. Etapa, eta, portu luzeak, eta... Bai, oso politxa, bai. Ikusteko behintzat. Hori da, jute mazate Euskaldunok, ohitura handia daukagu juteko, Frantzian hemen Pirineotan da gerturatzen dianean, ingo du pizza bat. Eta hau kanpinean juten zatenean beti daukagu, laberik ez daukagu eta pizzarik ezin da jan. Ez, jan alda. Eta sartaian ino alda. Guk ingo duguna orden, barazki batzuekin, gero tomatea hemen daukat, orea guk ingo dugu, gero mozzarella pixka botako dugu gazta moduan, albaka pixkat gero gainetik, oliba batzuk, baina pizza bakizue onartzen duela danetik. Bai ingo duguna, eta ingo barazki hauek, barrengorriak eta piperrak, aurrena labeko erretillo batean, eta labean sartuko ditu eta erringo ditu pixkat. Ze egia esan, pizza honekin gaineako guztia bai egiten da, baina pixkat gordinago geratzen da. Eta orduan, mendian basaudet eta laberik ez badukazue, guk oinin behar duguna, sartai batean egin lehenago barazkia pixkat, eta, guk labea daukagunez aprotxatengo. Eta gero ja pizza gainean jartzi izan. Orduan, honek, Mikel, hartuan, direki holan pixkat. Hortarako ondokan. Ibiltzen zara sukaldian da? Gutxi. Etxean nok ginen da sukaldian? Amak eta aitak. Ama, eta jatu nuna? Bai. Zan dugu izena amak? Josune. Josune, animo, Ze honek emoten dugu jan behar dauela, 4 ordu bizikletan ibilita ero, harrike bai, ez? Bai, asko. Honek, Mikel, gutxo gara? Oso, no? Hola, xerra eta moztu, eta hemen bandejan jarri, bale? Nik olio pixka botako dut hemendik, eta barrengorria jarriko ditut hor, labia piztuta daukat, gero hauek, erdiak ez ditu berabiliko, baina kantidadia, espada, bakizu gero barrengorriak esertan ez dila geratzen, eta piperrak eta horbe bota gero, eta gorri hemen uste dizut, eta listo. Hoeta 4 urte iteko ez? Bai. Zenbat urte txirrendula izan, aurreneko bizikletaz gogoratzen zen, Mikel? Ke ba, nahiz akordatzen, ez dakit. Konpetitzen 12 urtekin hasi nintzen. Bai? Lokatza ziklismo eskolan, dela Bergarako txirrendulari eskola. Bai? Eta hortik aurrera, egon nintzen etxeko taldian usteot, igual, 7 urte. Aha. Juvenietar arte, eta gero afizionagotara pasan nintzanean Debabarrena taldean hasi nintzen, oin Eibar deitzen den talde hortan. Aha. Eta hortik gero saltua Euskadikin, Bai, hori da. Hortik Euskadi Fundaziora jo nintzen. Bai. Kontinental mailara. Bai. Eta gero egisa da 2015 urtean berriz afizionagotara bueltein eban taldiak atzera egin zeban, diru falta batik. Eta urte betetoko jaten itxia berriz afizionago mailan, eta gero Marseillako taldera jo nintzen. Delko Marsella, ez? Bai. Hori gogorra izan behar da, ez? Pixkat hor goian egon zenean berriro afizionatutara bueltatu beharra, Bai, hasiera baten gogorren jaten, ole ikustia, baina beste alde batetik oso gaztian nintzen ondiokan, eta ikusten eban neukala... Ikasteko eta igual, ez? Bai, ondiokan gaztian nintzen, eta neuzkan 21 urte usteot. Usteot. Eta, ondiokan bai, penia izan zen, beti dalako atzera pauso bat, baina ez noan geizki hartu. Nik hemen
irina daukat, 500 gramo, gero legami freskoa bota diot, txikituta, 25 gramo, goiarakada bate azukre, goiarakada bat gatza, eta hemen urrepela 250. Nazten jungo naiz pixkanaka, olio txorrota honba botako diot, eta ur guztia naztuko diot, eta gero utzi behar da gutxi gora bera ordu erdiero pausatzen. Eta ingo dana da, hazin gozaigu hemen, eta hori izango da gure pizza honen oinarria. Pizza egiteko era pila da euskagu. Hemen gure sorginekin behin genuen aurren aukera dago azukrea, gatza, legamia eta irin pixkat jartzeko fermentatzen, eta ero beste irin guztiak gehitu, bestela dena naztu, aukerak pila bat daude, Bueno, hauek nungoa dira frantziko taldea da, ez? Bai, Marseilla hiriko taldea da. Bai. Eta, bueno, da klub bat, urte pila bat oiazte txirrindularitzakin bueltan. Bai. Eta, bueno, niz goratzen egin ze urtetan izan zen, baina bebai profesionaletara pausua eman zeben, eta kontinental mailan egon ziren urte batzuk, gutxi, Eta gero ja 2016 garren urtean, joazen urtea, ja kontinental profesional mailan lehiatu ziren. Izan zala ni sartu nintzen urtean. Eta zer posik, ez? Bera lehiakien da... Bai, oso Zuk genuen nintzen duen afizionatutako beste urte hori, jetxi zenea? Euskadin, leku berdinan geratu nintzen, bai. Taldia jetxi nintzen, baina bertan geratu nintzen. Eta oso ondo. Eta nolatan izan zuten zure berri hauek, ero zer, sorpresa izan zuen zuretzako? Bueno, urte oso hona irten jaun, talde guztiai. Bai. Eta daukinean aukera hori, Marseillako talde ontara juteko, eta, bueno, oso aukera hona zan, oso goera zaila dago gaur egune... Bai, hori bezan behar nizun, ez? Danian, eta baitza txirrindularitzan da, ez? Eta, bueno... Garai batean hemen, beti, ez da, bueno, erraza sekul esan izango profesionaletan egotzea, baina garai batean, ez da, Euskaltel Euskadikin, eta bazeuden, ez? Igual lehen hau jente gehiago zeuan, eta hori izan zeuan zailtasuna, ez? Bai, hainbesteen artian zuk bidea, hori da, bidea etaratzea, baina gaur egun ez dago nora jun. Ez dago... Sekulako suertia dugu Muriaz taldea dagoela Euskal Herrian, baina bestela ez dago besterik. Eta hemendik kanpora jun beharra, bai, ero, bai? Euskal Herria pixkat nahi badu jarraitu. Bai, nik uste profesionalizatia nahi bozu oso zaila da, eta Euskal Herrian edo Espainia mailan profesionalizatia ondiokan gehiago. Bai, gaina, eta Euskadi mailan txirrindulari ona daudela, oso ona daude, eta azkenean bizikleta utzi behar izan duen jendea, zuk ezagutzen, zure garaiko jendea, afizionatutan da ondo ibilitakoak, eta... Bai, eta profesional mailan be leku bari geratzen dien hor da, gure amets urruka, joe. Eta hori, mehin baino, ez da inoiz aipatu dion, txorienea etorri behar duela, txorienea etortzeko, eta gaina amets nire tamainekoa da, hola bizikleta hemen usteko, harrik handiko diot, eta... Bota, oitzi kortxu, eta txorrota hon bat bota, ondo zapaldu, zer ez dela. Eta hori labian sartuko dugu oin, zanakoa, marba minutu erolan pixkat eiteko, ze gero sartailean gainean jarriko diogunez da tapa, bai. Eta oin, goiara batan da egurrezkoa, naztu pixkat olako goiara batekin, hori da, naztu pixkat eta bain labian sartuko. Eta hau, ondo landu behar da, pixkate eskua zekindu, eta jana pixkanaka, hemen gartu zaizkigun puntatxo hauek, hartu, eta benka danak egurra. Baina esaten hemen garai batean, bueno, Reynolds eta, bueno, hori aspaldiko gauzak eta, baina taldeak, lehen errezagoa zala esaten zuten, ez gora igotzi edo... Errezagoa, nik zuk esan dozuna, esan erreza izango, baina egisa gaur egun ez da hola nora jun. Orduan, eske, ja ez da saia ala, ez daukazu... Gentiak ez dauka nora pausua emon. Hori da gaur egungo zailtasuna.
Ez, pena bada, azkenean, eta esaten hemen maila bada hoz, kanpokoak eta Euskal Herria etortzen dira hiltzen, hone txirrindula isake. Gulat esan, peninsulako txirrindulariak etortzen nahi diela Euskal Herria bizitzen hiltzen, ona jende hona dela, hemen lasterketak eta itera, eta... Bai, afizionau mailan hemen dago nivela, eta geixenako danak bintzat, hona etortzen die, hemengo taldetara eta hemengo lasterketak lehiatzera. Horrez errekusi die. Bada hemen, zerbait. Bai. Bale, nik hau, ikuste duzue. Horrela, jarriko du hemen, hau trapu batekin jartzen da holan, eta ordu erdi barru, honi zer gertatzen zaio? Zu etorri baina ordu erdi lehen hau, nik hau behin dut, eta bera, nola gertzen da, aldea dago, lehen hau, horrelakoa. Nik holako zerbait behar dut jan, holan legami pixate dolan zumoduko mutila itxeko, bai. Bakizu hasi jaten. Oin xeitxe nik jan. Eta hau, baina ikustu zu, hau dau, biguna. Oin ingo duna da, atera iten da, landu imar da, irinakin berriro. Baina, eta luzatu ingo. Hau, gaizki ez dio jarri ondo. Zenbaten ipintzen dozu? Hau 200 gradutan, listo, badao, martxan. Bale, oin, hau luzatu behar dut, eta zuretzako ez dago lanik. Zuk itzen egin behar duzu, Mikel. Vale, oso ondo. Hori ondo, juten zaitu. Bueno. Frantzesak izan moduz. Ampetipe? Bai. Ondo ez, baina, bueno, ulertzen dut, eta noia ulertzen, eta arazo ondi barik konpontzen naiz. Baina, bueno, egisa... Nun egoten zara, baina han egoten zara o hemen bizan? Etxien, bai, hemen. Eta, horrek, nik uste horrek frenatzen doztala bastante hizkuntza ikasteko gara izan, bai. Ze juten naiz egun batzutarako, batzutan 2 egunetarako, beste batzutan 10 egunetarako, baina etxera bueltan nahoz itxuan. Ez daukat bihar hori derrigor hizkuntza manejatzeko, ez? Bai, izango basan bizi zarela ero, hori da, bai. Momentu guztietan biozu, orduan... Bai, beharrak iten da baina. Bai, hori da. Espauzu, ni gertatu zitzaian, hostele hitzaia honitzen ikasten, eta 3 urtean, frantzesa ematen gendu, baina zerrez. 3 hilabete frantzian lanean, bakarrikan, ikasin hemen, baina 6 joan ikasten. Eta beharrak iten da. Bai, hori, hau da 2. urtia taldian eta hori, ez daukat maila ona hizkuntzakin, baina, bueno, karreran eta zuzendarixak ematen ditune instrukzioak eta ulertzeko ondo. Taldekideak eta zer dira, gehiena frantzesak? Asko, frantzesak asko dare, baina leku guztitako jentia dago. Bai, argentinoa dago, kolombiano bat, italiar bat, beste lituano bat, estoniako bat. Eta zuen artean, frantzesa ero inglesa gehiago? Gure artean inglesa erabiltzen dugu eta hor ondo moldatzen naiz. Horrek beste arrazoi bat hizkuntza frenatzeko, ez? Frantzesakin aurrera ez eitzeko. Inglesa erabiltzen duzu. Bai, inglesa erabiltzen dut eta bueno. Baina, bueno, pixkanaka bagoiaz eta jungo ikasten. Eta tropelean gehien erabiltzen den hizkuntza inglesa da baita? Beste taldekidekin da horrela hitz egiten duzunean da normalen inglesa? Ez dakit, nik ikusten dutena frantzesa, baina gai egisa da nik lasterketa gehienak Frantzian egiten dut, eta talde guztiak edo isadanak frantzesak izaten dira, ez? Orduan, bai, frantzesa izaten da, baina ez dakit bestela... Igual inglesa oso datuta ongo. Bai, ez? Bai. Ondo. Bai, sortuko da? Bai. Loixa gaina, ni jentia bezala, pizza ni fin-fina gustatzea. Onde, caballo gordo. Vale, hemen, hau guk egin dugun errezeta berdin hau, nik inda daukat, sartaian ez, baina parrillan, txingarretan ina daukat. Ze ezberdintasun dauka? Aurrena, hemen bueltat emango dio, tortilla taloa izango basa moduan. Hemen alde bat egingo diogu zutan, gero buelta emango diogu, eta gero beste alde egiten den bitartean jarriko diogu gainean. Tomatea, hor barruan dauzkagun barazki horiek, gazta, eta gero orduan bai, tapak jarriko diogu, eta egingo dana hor da,
labe antzeko bat, egosi moduan ingo da barruan, da orduan gazta urtu ingo zaigu, eta dena. Eta bukaeran, albaka botako dugu gainetik, albaka pixka. Orduan, itxo ingo dugu, barazki horiek, oixe, 10 minutu beharko dituzte, barazki horiek erdi ina dauzkagunean, etorriko ba, eta pizza berezia hau ingo dugu. Bale? Venga ba. Bueno, nik uste labekua baukagula. Ingo guna aurrena alde bat honi ingo dugu. Eur eman. Eta, bueno, sartaia hauek gaur egungo berri hauetan oli horik eta ez da behar, Zuk ez dakizu, baina zuera ma seguro hor burena da, bai. Bueno, hortako lain bai. Seguro? Bai. Honi, arrabola esate diogu eta arrabola ulertzen du, hoxe, arrabola, baina hau arrabola ez, Hori ez. Hori Xabier Rusabia gerakutzi zigun da, arrabola gainean. Gure Xabier handia. Torres Antxorinera baita, Horrek iztegi bat igatzi aldo. Euskar txirrindularitzan inguruko ezapide eta... Bai. Igazteko kapaz bintzat izango da. Bueno, ez, seguro horako lodi bat atabeko zauela. Artista, tipu da. Handixen jogu, ez? Ezkara pixkate paso? Ez, kera. Jangu. Otxikituko da gero? Ez dut uste. Bueno, Mikel, zelan ibiltzen da ondo? Gorantza, zeharka, esprinean, ze txirrindulari mota zara, Mikel, definitu pixka. Igotzaia ez. Igotzaia ez, baina, bueno... Euskal Herrian igotzaia ez? Eta profesionaleta aldu zara zu? Bai. Baina ez, igotzaia naiz, eta... Esprinean nahiko ondo moldatzen naiz, baina naiz sprinter purua bez, ni baino jente indartsuagoa dago. Eta orduan, bueno, beste lasterketa batzuk, igotzia exigitzen denak, baina neurri txiki baten. Motzauak, ez? Igoera txikixak, eta horrek gogortasun bat eruaten daue amaierarako, eta amaiera hortan esprina, ez? Adibidez, lehen komentatu... Talde txikian helduta esprine egon bada, idazteko aukera, ez? Bai, hori da. Eta hori lortu zen duen? Bai, Afrikan beholako rekorrido gorrak ziren. Gora beratzua, baina motzak, ez? Bai, eta amaieran heltzen ginen jentiak, esprinterak atzean geratuta agian, ez? Bai. Zuke igotzaia baino indar puntu gehiago, ez? Hori da. Horrek hona ez? Horrek klasiketarako eta, ez? Bai, ondo. Hori da, klasiko mano petua hori izango zen, ez? Bai, bueno, a ber, aurrera goia zen, da hobetzen jarraitzen duen. Bueno, ikasteko neko mago zen, hori. Bai, neko bai. Eta urte, urte pila, betxo, Valverde handia lehen egon gara eta bilokitzeitan Alejandro Valverde, 37 urte. Bai, esaten dau bera gaztia dela. Que no entiende lo que pone en el DNI. Hori esaten dau. Hori txartu dau. Baina, aurten zego, bueno, aurten ez. Beti. Bai, beti. Eta gaina gustatek uste zaio oso profesionala da. Tipo egarri irasteko grina hori. Liejanez fletxan, irabazi zeganean, emate zegan lehenengoz irabazten zegala karreria. Ospatu zegan, ospatu zegan topera. Hau etxean zuek ezen, Herriko zaitela. Bale, orduan ja, ikusten zuen. Egin da hemen oinarri bat, jetxiko diogu pixkat. Tomatea jarriko diogu. Ondo tomatea. Hemen, italiar bat izan genuen, Massimo. Eta arek erakutsi zigun, badagoela pizza txuriak, esaten dienak. Eta pizza txuriak, nik uste nun bexamela jartzen zela, baina da mascarpone krema jartzen zaile hemen gainean. Olan geruza bat, eta bueno, beste mota bat. Gero orain, barazkia jarriko izkio horrela. Iepa. Barazkiak. Dieta eta, txirrindularia beti entzuten dugu, asko zaindu behar izaten direla. Asko zaintzeko azara, o pixua zer errezazten duzu, o... Hartu itzen dut errez. Beti hau zaintzen ibili behar, ez? Bai, baina, ez dute obsesio puntura eruaten sekula, nik uste normal jaten dut, etxian dagoana, eta egisa da, darela epoka batzuk urtean, pixka bat geixau zaindu biasa, eta geixau behiratu, baina egunerokoan normal jaten dut, etxian dagoana, bai, danetik, ez dugat arazoik, danetik gustatzen jat,
Eta hori. Ama, ez tozula erotzen, holan, ama oine hau beharko neukero... Bueno, bakizu beti, amai beti mariatze jako pixka bat, baina, bueno, geixegi be uste dut ezetz. Aha. Uste dut ezetz. Bueno, hau lantzik, eta oin, eitxe gindako zo. Bai. Jute masa mosten, mozzarelia, honekin edo. Olako xerra da moztu. Vale, oso. Eta ni gaina jongo jartzen. Hau, itzaldu dinda. Hemen gazta birrindua nahi izan ezkero bai, baina bueno, oin arte beti gazta birrinduak inin izan dugunez, ba, aldatzeatik pixkat, mozzarelakin be oso goxua geratzen da. Hau da, bakizue, bufalan gazta dela, oso. Bigarrena behartuko. Bai, mostu bai, gazta botako. Bai. Ospatu inberda gabonekoa, Miguel. Bueno, ja, ondo ospatuta. Astuta dokasi, ja. Beste zehose lortu biako ospatzeko, bai. Bueno, aurten azken urtia ez, kontratu aurten bukatzen zaizuta berekin, suposatzen dut, garaipen horrek Gabonen lagunduko dizula. Bai, lagunduko hau seguru. Da, lortzen duten renovatzia, hori da nire helburua aurten, eta bueno, lortzen duten. Eta beste talden bat, eta bueno, beti gora behiratu behar da, Miguel? Bai. Baina, bueno, hemen be gustora nago, lasterketa, oso politxak euskou. Ondo zaintzen zaitu bai? Bai, oso ondo. Eta girua eta taldean da, ona? Bai, netzat berezia izan da, ze beti honeiz etxeko taldean, etxeko gentiakin, eta bueno, juniz talde batera, nahiz da frantzesa izan, leku guztietako jentia dago, eta bueno, beste kultura batzuk eta beste bizitzeko modu batzuk ikusteko suerte hori eukidot, ez? Aha. Lortatik, aberasgarriz izan da, oso diferente pentsatzen dugu, nahiz da pentsa dudanok berdina gala, bakoitzak bere pentsamendua duka eta diferentia. Logelan da, norekin tokatzen zaizu gotia? Aldatu itzen duzkude bastante. Bai, hori da, ez? Bai. Zuen arteko adizkidetasuna teiteko da, ez? Bai. Normalian aldatu itzen duzkude eta... Ez daukat, paregia finkatu eta. Ez, oin azken aldizan Dinamarkako batekin ipintzen dozte asko. Andersen. Bai, eta ondo, berakin oso ondo. Anderren semea. Bai, hori. Eta kolombiarra eta hemen bizi da, argentinarra eta... Bai, kolombiarra Marseillan bizi da, han gertu, herri txiki baten, oso herri politxa. Saint-Cyr-de-Mer. Aha, itxasonduan orduan. Bai, oso leku politxa. Eta hau argentinarra Dani Diaz bizi da Mataron. Katalunia... Bai. Bueno. Ba, oin honek, hoxe, hemen utziko dugu erdiko zuan gutxi gora era, hau bestela ondo geratuko zen, labian sartzen baduzue, honek plastikozko heldulekua dauke, baina badaude sartei batzuk, labia aukinda, hau metalesko izatea, eta sartaia labian sartu, baina bueno, gaur guk sartaien indakoa eta zutan indakoa da. Orduan, hola utziko dut tapauta, eta 5 minutu ero, honek azkenean da orea eitea, ze gaineko barazki gehienak egin daude, gero berua gaztaia pixkat urtuko da, ez da izango labian bezala ez da geratuko, hola dana urtuta, azkenean hau gehiago da bere lurrunakin da ingo zaigu hemen, baina bueno, aukera bat da pizza bat jateko labe gabe, eta hori nahi genuen akutzi, eta urten, Euskaldunako returrean da animatzen da egoten garenean, zatik ez, pizza bat. Beste aukera bat dela, betiko patata tortilla eta oso ondo dauz, da horrek, baina pizza bat jatia, pizka bat aldatzeko. Eta hau bizikletan ibili, zainan, jendia turrea juten denek ustean, gehiena izaten dira, gustatzen zainen, bizikletan aurrena igo iten dute portua, eta egarri pixatein. Eta ero ondo jan. Ostra, hori zura metza pixat izango da, ez, Mikel? Egon zaino izturreko etapaen baten? Sekula nizkun, sekula. Ez dago superkameni. Eni sekula. Ez egon sekula etapa batean. Eta, Euskal Herriko itzulikoak eta holan bai? Eibarren da onzan horre arrateko igoeran? Bai, azkenengo urtetan kanpoan egon naiz, da ezin izan izkun, baina bestela bai. Hori ezautu oso. Bai. Bueno,
Olako zerbait, baina frantzesez dana. Bai, Espainiako bueltara be jun izen naiz, etaparen bat ikustera, baina turra sekula ez gajun, txekuak ez ga animau. Abaduko hori ametza bai, guzteko jaten. Polizia, ez? Bai, hombre, bai. Genian turra da, eta batzu gustatzen jako gehiago beste lasterketa batzuk, baina danok berdina esaten dabe, turra bakarra da, Eta holan txirrindulari bat zu holan mirestu izan duzuna, o no ganbe? Hola, ispiluan horre ikusten du, Mikelek, zein izan da? Gustatu, ez da itan, gehien gustatu izan zizun txirrindularia? Ez dakit, asko dare, arrazoi diferentiagatik, baina, bueno, oine momentuan adibidez, ikusi Valverde, ez? Zela bai, bueno, beti berdin. Baina ez dut sekule euki hola idolo bat, edo hola enei sekula... Referente bat. Hola, referente bezala, edo gertu euki dotelako, eta beti berakin egon neixen lako Markel Irizar. Bai, bueno, beti izan da referente niretzat. Bai, eta, bueno... Bixipaz. Bai, baina ez dut euki hola sekula bestela idolo batola zehaztuta. Bueno, Markelekin nahikoa. Bai. Bentsat jatorren hartu oso, eta mendik musua bialtzen dio Markeleri, gure izan genduen hemen, da agur bat. Bueno, guk utzikiko du hau egiten, eta listo daukagunean, gero albaka osto batzuk gainetik, oliba hori txorrota da poli bat botako gainetik, ordina, eta listo, hau jasoko du bitartean, da baude, pizza jateko. Mira, eginan, lantaldekoak golan erreusaia hola. Mostu. Txantxetan nahi, nahi zela, Alberto? Uste zute, mostu, txorien ez dago tramparik. Aitu, Eldu sartaia. Asko pegatu da, a ber behitu azpil. Ez, ondo. Perfecto. Taka, sartaian pizza. Hori egin dago da, ez? Taki ba. Bueno, oin, albaka pixkat, bota, mostu hemen, bitu hau, argazkirako lan politxak etzen. Ez da batzu pintzen da. Ostuak, eta... Elizak, sukaldaritza frantzisa bintzatu, no? Horre... Sukaldaria zuek ere ematen zuen, ero hotela jartzen zuen? Hotela. Hotela daukazuen. Bai, hotelera junda... Hor Gabonen, pasta, arroza, hemen berdina? Han arazo barik. Egizia esan, ez zeuan aukera asko, baina esan falta ezer. Beti zeuan pasta, arroza eta arraina edo arabi pixka jateko, eta ondo. Eta pikantiak indaz, Afrika aldean da badaukat ditxura, hola pikantia botatzeko da nahi? Nik uste nahiko jakin da zerela ja zen eginun da, bai, ze oso beti izan berdina, hotel guztietan berdin etaratzen zozkuen, da nik uste oso abizeu da zeren, bai, ez, oso ondo. Nik uste, bueno, gaur egun gehiena badakitela. Bai, egiz esan organizazioa aldetik oso ondo zegoen, lasterketa hura eta hori be, jana eta ona. Bueno, hemen daukazue, aurten kanpinean juten bazarete, autokarabanakin, kanpindendakin, mendira ero, irina eman, legan bipixat, ura aurkituko duzu, eta ero gainean pizzak hori daukaguna. Eo zer, oskailu iriki, eta da ona, guk hemen barazkia baina bota liozue, atuna, urdaiazpikoa, antxua, txorixua, nahi duzuen guztia eta denakin goxua. Bueno, hau moztu ingo du, eta eskuak ezan berda, Ez moz, a ver. Ni lodia indut hemen emojizioan lauta, baina gero... Bai. Hola, matana. Jura hona dugu. Jateko moduan dau, bai. Jateko moduan, seguru. Jateko moduan dau. Handixan nik hartu da zutxik isa, zuke zain emizu. Hemen ez da buena zain jo behar ninez. Bueno, bon apetit, monsieur. Merci.
Zara zelu, Messi? Urko! Eta pegatu. Hola, izan, sinikatzen. Zoso apur bat dago, ez? Gatu txikin jatu nik. Bai? Bota, ne uste, Gero pajaraik eta ez? Bizikletan, gero juten zatenean, gainean zer ematen duzun, enerran zadenean. Entrenatzen saiatzen eiz pixkat etxeko gauzekin. Membrilloa, o platanuak... Betiko klasikoak. Bai, hori da. Bai, saiatzen eiz. Bestela beti barrita jaten, bai. Hori, ez da bizik txirrindolerik esaten ziren hon baten, hortzetako arazo pila batekin, zeka, azkenean, barrita daukatena azukre pila bat, eta 6 ordutara hortza garbitzen dituzula. Bai. Eta txirrindulaitzan munduan oso oikoa zela, hortzetako arazoak gabiltza, ez? Bai, agero igual erorketa gati bai. Ez da egit. Baina bai. Aterrizatzen, jakin behar. Bai. Pero kasko integralako lan, ego. Holan, basa golpe asko hartutakoa bizikletan, egal. Gau suerte izan dezu alde hortatik. Bueno. Anetik. Egon nintzen 4 urte eta piku jauzi barik. Bai? Eta joan zen urtean 3 aldiz jauzi nintzen. Bai. Bat nahiko suabe, bigarrena fuerte Turkian, bastante kaida txarra. Bai? Eta 3garrena gorla jaisten entrenatzen, bai, abuztuan, kotxe baten, bai, isa kotxe baten aurka, bai, nintzen justu eskibau eta kontrola galdu neban. Baina, bueno, nik uste nahizela asko jausten. Baina hori, joan zen urtean izan zen... Eta hor mingin izan golpia, gero urratuak. Gero loitek orduan. Urratuak, ez da eske golpia be... Ba, eskor gaineko. Asfaltuak hori dauka, ez? Gorputz guztia uste dizu, gero... Gogorra eta gainera erre itzen dago. Erre itzen dago. Bai.